Zaila izango da erabakitzea nork aukeratzen duen zer ikusi. Aldatu Euskaltelera Netflix, Amazon Prime eta Max barne hilean 59 euro ordainduta. Kontratatu 17 berrogeian dendetan eta euskaltel.eusen. Euskaltel, zer nahi duzu bihar? Hemen dago Nafarroa, hori da gure leloa. Eta era berean, eskaintzen dugunaren kalitatea gure zigilua daraman produktu bakoitzean bakarrik ez dagoela adierazteko modua. Kalitatea lurrean dago, kliman eta pertsonetan. Baina baita ikusten ez den horretan guztian ere, tradizio partekatuan, eguneroko lanean, ilusioan, egiten duguna ona egoteaz gain ongi dagoela jakitean. Eta gure herriei eta gure jendeari laguntzen diela. Horregatik hemen gaude eta onena ematen dugu, zuk gu hor eduki nahi izateko. Zure etxean. Aukeratu Reino Gourmet. Aukeratu Nafar kalitatea. Euskara eroso bizitzeko. Siempre que te pregunto. Aita, arraina freskoa da begiak distiratxu baditu edo nola zen hori? Ze laranja kolor izan behar du azenario fresko batek. Badakizu nola egiaztatu arrautza bat fresko dagoen? Ondoratu egin behar dala ez? Estás perdiendo el tiempo pensando. Baina zenbat egin behar du karraska? Karraska gehiagik egiten du? Freskoa da, zalantzari gabe. Gogorarazten dizuk BM supermerkatuetan gure produktuak beti direla freskoak. Freskoen hautaketarik onen eskaintzeko Konpromisoa daukagu. zu zaintzeko. BM supermerkatuak, freskoa, gurea. Esnebrik honen atzean gu gaude, Kaikuko abeltzain familiak. Belaunaldi asko daramatzagu gure begiak eta gure ingurunea zaintzen ekoizpen jasangarriko esne honena biltzeko. Tradizioa eta teknologia uztartzuz. Sartu gure webgunean eta zugandik zein gertu gauden ikusiko duzu. Arratsalde on entzun. Plazer bat da berriz ere aurten zuekin egotea, gure herriko jaien hasierari aurre egiteko. Beti bezala,
jai herrikoi anitzak eta errespetuz beteriko jaiak ospatuko ditugu, berdintasunetik, eta eskertzekoa da guztion laguntza eta jarrera. Dakizuen moduan, aurten ez da zalantzarik egon, eta herriko kolektibo eta elkarte guztien artean, Antsoaingo erraldoi eta kilikien konpartsa txupinazoaren hasiera erabaki dute izatea. Hortaz, eskertzekoa da 25. urteurren horretan egin duten lana, urtero egiten duten lan amaigabea, eta haiekin emango diogu jaiei hasiera. Decía que buenas tardes a todos. Decía que es un placer volver a estar aquí ante todos vosotros para dar comienzo a las fiestas del pueblo. Como siempre, unas fiestas populares, diversas y celebradas desde la igualdad y el respeto, donde no tenga ninguna cabida ningún tipo de agresión y donde ninguna agresión será contestada con silencio y le haremos frente entre todas y todos. Como sabéis, este año no ha habido ningún tipo de duda y entre todos los colectivos y sociedades de Antsoain se ha decidido que sea la comparsa la que tenga el honor de tirar el chupinazo de este año, y ante esos 25 años que celebran este año es de agradecer la gran labor que han hecho durante toda su trayectoria en el pueblo. Y no me alargo mucho más, les doy paso, espero que tengáis unas felices fiestas. Jai zoriontsuak izan, zuekin Antsoaingo konpartsa. Arratsaldeon Antsoain. Jaiei hasiera eman baino lehen, eskerrak eman diogu Antsoaingo herritar, elkarte eta udalari konparsaren 25. urteurrena ospatzeko herriko jaien txupinazoa botatzeko aukera emateagatik. Antes de dar comienzo a las fiestas, queremos agradecer a los vecinos y vecinas, a los colectivos y al Ayuntamiento de Antsoain por darnos la oportunidad este año, en el cual celebramos nuestro 25 aniversario, de lanzar el chupinazo. 25 urte daramagu Antsoaingo jai egunetan jira eta lira dantzatzen eta kaleak alaitzen. Mila esker goizero hurbiltzen zaretenei, konparsan egon zareten pertsona guztiei, eta nola ez, 25 urte hauetan musika jarri duzuen gaitari eta txistulari guztiei. Jai zoriontsuak opa dizkizuegu. Llevamos 25 años bailando, girando y animando las calles del pueblo cada vez que hay algo que celebrar. Muchas gracias a todos y a todas los que os acercáis a visitarnos cada vez que salimos. A todas las personas que han pasado por la comparsa estos años y, como no, a gaiteros y chistularis que durante estos 25 años han puesto el toque musical a la comparsa. Os deseamos unas felices fiestas. ¡Viva la comparsa! ¡Viva la comparsa! ¡Viva la agricultura! ¡Viva la cultura popular! ¡Viva Antsoain! ¡Viva Antsoain! A ver.
Tiriki trauki, ezin naizo eti jaiki, berandu ibilik ginen. Larun bat gaua, luna llena, konturatzeako hasi zen berbena. Nahiko txarra, por cierto, una pena. Zuto batzea izan zen onena. Plaza osoa genukan epaie, ta nire lotxa atera zen galtzaie. Gerriloko bat perurenaren pare, baino eguzkitako antioju kendu gabe bazpare. Tiriki trauki, ezin naizo eti jaiki, berandu ibili ginen zuetani. Tiriki trauki, ezin naizo eti jaiki, berandu ibili ginen. Zaituta espaldin ikusi, tapukatu genuen biluzi, Elizaren atzean, akinoa txampan. Zaila izango da erabakitzea nork aukeratzen duen zer ikusi. Aldatu Euskaltelera Netflix, Amazon Prime eta Max Barne hilean 59 euro ordainduta. Kontratatu 17 berrogeian dendetan eta euskaltel.eusen. Euskaltel, zer nahi duzu bihar? Hemen dago Nafarroa, hori da gure leloa. Eta era berean, eskaintzen dugunaren kalitatea gure zigilua daraman produktu bakoitzean bakarrik ez dagoela adierazteko modua. Kalitatea lurrean dago, kliman eta pertsonetan. Baina baita ikusten ez den horretan guztian ere, tradizio partekatuan, eguneroko lanean, ilusioan, egiten duguna ona egoteaz gain ongi dagoela jakitean. Eta gure herriei eta gure jendeari laguntzen diela. Horregatik hemen gaude eta onena ematen dugu, zuk gu hor eduki nahi izateko. Zure etxean. Aukeratu Reino Gourmet, aukeratu Nafar kalitatea. Euskara eroso bizitzeko. Siempre que te pregunto. Aita, arraina freskoa da begiak distiratxu baditu edo nola zen hori? Ze laranja kolor izan behar du azenario fresko batek. Badakizu nola egiaztatu arrautza bat fresko dagoen? Ondoratu egin behar dala ez? Estás perdiendo el tiempo pensando. Baina zenbat egin behar du Karraska? Karraska gehiegi egiten du? Freskoa da, zalantzari gabe. Gogorarazten dizut BM supermerkatuetan gure produktuak beti direla freskoak. Freskoen Nautaketarik onen eskaintzeko konpromisoa daukagu. zu zaintzeko. BM supermerkatuak, freskoa, gurea. Esnebrik honen atzean gu gaude, Kaikuko abeltzain familiak. Belaunaldi asko daramatzagu gure begiak eta gure ingurunea zaintzen ekoizpen jasangarriko esne honena biltzeko. Tradizioa eta teknologia uztartzuz. Sartu gure webgunean eta zugandik zein gertu gauden ikusiko duzu.